Gaztea zinenan eta ez zegoela ondo ikusita. Etxean ondo ikusita eta nahi asko sufritu nun, porque korrika ikusten manun, inbide emate ziten eta gainaz goatzen naiz, korrika hasi nintzen garaien. Lotxa emate ziten, buru esartu eta hoi egie da nola juten itzen inorrez ikusteko eta ni inork ez ikusteko. Zure kasuan ez dakit zenbat entrenatzen duzu, aipatu dira zure eskailera gora eta bera ibiltzen zarela zure etxean. Bueno, eske biik emalin badu askotan pereza sartze zaizu. Orduan, zinta bauke painotza ikustatzen hori lehen beti izan dut. Eta bizikletan, pixka bat estatikan horra haitzen naiz, da sokasalton etarteka haitzen naiz, da eskailiratan gorota bera, eta... Oso sasoiko zaude, adinarekin. Bueno, bai, ara pentsatzen dut, nik dauket gauz bat oso, ez dauketera inungo minik. Eta korri egiten detenene gelditzen naiz, espanuk egingo bezala, gelditzen naiz. Eta hankatane ez dauket inungo minik. Urte batzuk izan ikun, beti hankazpin, beti atakatzen ziteanak, baina ez dakiz gertatzen zaiten espaldi honetan maixamari biltzen naizelako, ez bat ere sufritzen hankatatik ez zer eta hanka responditzen diten, birtekien gutxitzen jungo naiz kilometrok, baino eutxin behar diot. Bueno, ikastegietan 10 kilometroko krosean ere partatzen duzu beraz, 5 kilometro zuretzat gutxi izango da orduan, iganderako. Bueno, oain pixka bat aizezkit pixatzen eren 10 itun, baino oain pixka bat gutxixego. Baino ez, hango ez dako aldapa ikarrek, hemen ikasteetan aldapa nola da, ongo eta bera, han lixo dago. Eta ondo iken da, bi aldi izatean naiz, eta oindik emaitzat animatutan, hau. Han ikeko aldeten guztiin, porque hue motxagoa data.